Kate Andre gaixoa. Familia ederra. Ta mutil politak. Andre hori harrapatu beharra daukazu, teniente. Bestela gauza bera egingo du beste familia batzurekin. Hori dagoeneko egin espadu. Zuk esan diguzunetik, emakume hori 5 estatutan polizia atzetik dabilkion Andrea da. Massachusettsetik Coloradora. Ta orain hemen Los Angelesen. Zuhurra eta bihozgabea da, eta benetako profesionala. Sortea izan duzu bizirik zaudeta. Badakinik hori, teniente. Guazen, gizonetako batek eramango zaitu etxera.